baki dagoela eta kartzelan dago, kontraesana? Bueno, hauxe da. Hauxe da. Arrebian zidua, estatua, bezala esan ez da. Zaten du, euskaldun batek Espainile ez dela patria, dela rastra. Eta gauza horretan ikusten da, ez da. Gero ez da harritzeko jende asko da, eta egotean. Beste edozain horretan, holako konflikto baten ondorenean, edozain gobernu lehen gauza horretan zaitu esan ez da. Gobernu honek ematik ez da gobernu problemak argalatzeko. Eta gero, Arnaldo Bartzelone gutzea, ni uste gero horako kalte handia dituela. Azken batean sortu itxera esaten duen ez da, sortzen ari da, gauza gara, ez da. Eta momentu honetan, partidu horrek, bere bideri onena zigiten. Eta egin dutena da, bidelar katzelan sartu. Orduan txikute, alderriak, buru gabe, hartaldi egin paratu nahi, baina hartalde bat hartzaile gabe, behin egiteztan gaso egin zen zer pasazalen eta kolektibitarrekin eta abar, arrozon eta marien desegizien eta bilen problema guztia eta guztia. Baina, guztien ilusitik hartu dugu egia ezberdinak. Ja horitatasun programa eta milioi guztan zile bat urten bi izien. Eta bide zendian bere familia barak ezatzen. Madrid territoria bidean, Euskalaren buelta handeira eta deklarazio politikoa egitea, danak oituta zeuden eta egin bukatzea, problema bat sortzea izan da estatuarentzat. Eta jarraituko alduarendik, behar da etzidan azaldu lan komuzuko guztik, eta ragin asuntoak, eta lehen basean kontrario fijo bat, ez da? Eta baina Espainiak kontrario bat zen. Gai horrekin lotutako galdera bat utzitzen du. Bakizue biek galdera egiteko aukerak internetez, eta Arnaldo Otegiren beharen galdera bat aliatzea dugu, eta irakurri zut. Arratzalde hor Jesus, akien dut azpitiko solazaldi horretan egongo zarela, eta galdera bat egiteko aukera dudanez, hemen eurean. Nortzuek ez dute nahi bakerik, eta zergatik. Bezarta bat, Jesus. Zeinek ez du nahi bakerik, eta zergatik. Ez que, bakea ez esaten da politika duetik. Eta bakeri gabe ere, jende asko bastante ondo jantzai gabe bizitzen. Kalkulatu ezagun esaterako seguridade munduan eta zenbat diru mugitzen zen, ez da. Internadukatu da, horrezio diru gutxio gazten dituzte, eta lehenak gatzuten asko gazten. Periodistak gai honetaz bakarraz egiten, eta gaia bukatu zitzaien, bukatu ez baliz bezala egin dute, eta asko orain korraptu handia egiten dute, eta zegoen baina ez. Eta nik uste dut hemendik kanpo hartan da, ez dago garbi eta
azaldu zuen mensajia izan zen, eta erretu da, baina Bilduk bere toki hartu du eta hauteskundeak irabazi ditu, ezta? Eta hauteskundeak hauetako batean txorria, da beti esaten da, hauteskundeak mareak zelari da, ezta? Jotzen du baina, behin ez dira goien gelditzen, joakizten eta behin ez dira, behin gelditzen, ezta? Osea, momentu batean ateratzen duzu, emaitza honak, eta etorretu dira, zaharragoa, baina, intzuten kalkulu hori, interesatu da, eta batik bat, Espainiak kontraio inbertsu. Eta zeu bat, eta baina ez dut bat, eta baina hartatzen nahiz ez da bazta bat, eta Katalun, ez da bat, eta gero krisisa. Eta gero, zure, eta gero etzitzia, ez da, baina. Zuei, Gu bagin duen konsejera, jende hitzazanean, behin ikuntara esatezun, Espainia zuen. Eta baina esatero, orduan baino eskilu da, euskal dukero bai, baina pentsatzen. Zahatik eta eskilu, pintxok eta janabidia prestatu dutetan, gara txarra izango da, ez da. Ez da, behin ikuntara